Frackinga gasa edo petrolio ataratzeko teknika berri bat da, honetan egiten dana da arroka, urarekin, presio altuko urarekin apurtu. Ur honetan gainera gehigarri kimiko batzuk gehitzen dira, baita ere area, eta modu honetan sortutako haustura horietatik gasa edo petrolioa erausteko errezagoa sortatzen da. Kalteak anitzak dira eta izatez nahiko desberdinak beraien artean. Gehien kalteatzen duena bada izatez urkorronteak, bai lurgainekoa, hau da errekak, ibaiak, itsaso edo lakuak, eta baita ere lurrazpikoak, akuiferoak. Sortutako austuretatik eta baita ere lurgainean gero jartzen direneko baltza batzuetatik urgalerak gertatu daitezke gehigarri kimiko hauekin bat eta urkorronte hauek kutsatu. Hortaz aparte baita ere gasa, ataratzen duguneko gasa askotan aurkitu izan da frackinga indaneko akuiferoetatik gertu. Eta honek bai estandak, bai zuteak sortu ditzake ur hori kontsumitzen deneko lekuetan. Hortaz aparte, gehigarri kimiko hauek gainera badira nahiko osasunerako pertsonen eta animalien osasunerako nahiko kaltegarria eta frackingarekin lotuta baita ere lurrikaren askuntza nabarmena sortu izan da Estatu Batuetan azken urteetan eta beste hainbat inpaktu baita ere sortzen dira. Une honetan Euskal Herri osoa baduzkagu baimenak frackinga egiteko batzuk onartuta, beste batzuk oraindik ere onartzea. Arabaldean badaukagu Gran Enara baimen nahiko handia, ia Araba osoa betetzen dagoena. Baimen honetan zaharren deneko baimena da eta urrengo urteetan lehenengo putzuak egiteko plana badago. Izatez baimen hau heltzen da baita ere Burgoseko iparralderaino eta bertan izango da datorren urtean uste dugu lehenen zulatuko daneko lekua. Hortaz aparte Bizkaia aldean baita ere ia Bizkaia osoa badago bai hidrokarburoak edo bueno gas naturala da petrolia ustiatzeko baimenez beteta eta frackingarekin lotuta dagoena da Bizkaiko kostaldean daukaguneko Geminis baimena. Kasu honetan batez ere Getxo, Sopela, Plentzia gune hori da badirudi dala interes gehien daukana eta bertan baita ere baliteke 2016 urterako lehenengo frackingeko putzuak zulatzea. Une honetan hainbat ekimen egin dira orain arte, badaude hainbat udaletzek bai Bizkaian bai Araban batez ere frackingaren kontrako mozioak onartu dituztenak. Baina ez gara hortan gelditu, baita ere autonomia erkidegoko mailan sustatu indugu herritar ekimen legegite bat, hainbat sinadura lortu dituna, 100.000 baino gehiago, historian sinadura gehien lortu dituneko herritar ekimena da Euskal Herri mailan, eta une honetan Eusko Jaurlaritzan badago aztertzen hasia da frackingaren kontrako lege bat ataratzearen proposamena. Hortaz aparte, mobilizazioekin jarraituko dugu, bai kaleetan eta baita ere auzoetan eta herrietan frackingaren kalte guztiak hedatzen eta honen inguruko informazioa emoten. Jakin badakigu herrien arteko elkartasuna benetan bermatu beharreko zerbait dela eta hortik hasieratik hasi ginen beste hainbat plataformarekin kontaktuan eta harremanetan jartzen. Baina ez da bakarrik urruti dauzkaguneko plataformekin elkartasuna agertzea. Azken finean guk uste eguna da frackinga ez dala egin behar ez hemen ez inon, hori nahiko argi daukagu, baina hortaz aparte Burgoseko iparraldeko plataformarekin lotune berezia daukagu, zein Burgoseko iparraldean hainbat akuifero dauden gure Euskal Herriko eta bueno, batez ere Bizkaiko errekak eta ibaiak hornitzen dituztenak, ez? Adibidez, Angosto egingo daneko lehenengo putzuan,
badago Kadaguako jaiotzetik nahiko hurbil eta bertan kutsaurari gertatzekotan baita ere Bizkaia osoa afektatuta egongo litzateke. Podrá sentir la decadencia. Zakinez Bizkaitik, benetan nahi duguna da argi ustea eta informazio hori zabaltzea frakinaren inguruko kalte guztiak zenolakoak diran eta benetan teknika oso arriskutsu baten inguruan hitz egiten gaudela eta hortaz aparte baita ere biztanlegoa informatu nahi dugu eta egiten duguneko bai mobilizazio guztietara deitu urrengo hilabetetan jakinaraziko ditugunak.